Kultura agendak osatu eta aurkezteko modua goitik bera aldatu du internetek, baina Euskal Herriko zuzenekoen zirkuitoa beti bezain emankor darrai. Koldo Otamendik iaz abiatu zuen musikazuzenean.com. Kontzertuen iragarpen eguneratuak ez ezik, igarotako emanaldien informazioa biltzen duen webgunea. Joan den urtearen amaieran abiatu zen musikazuzenean.com egitasmoa. Pare bat urtez forma ematen aritu ostean. Musika emanaldi sonatuei ez ezik, eszenatoki eta musika talde txikiei ere arreta berezia eskaintzen die. Ez du 80ko hamarkadako musika estandaren nostalgiarik sentitzen. Koldo Otamendiren ustez, zuzeneko musikaren zirkuitua inoiz baino osasuntsuago baitago. Noiz erabaki zenuen musika zuzenean webgunea abiatzea, eta nola gauzatu zenuen hasierako ideia? Musika zuzenean webgunea zintzilikatu genuen lehenengo aldiz 2010ko urrian, eta aurretik kasik 2 urtetako langintza bat dago, ez? Sortzen da pixkat ideia konturatu ginelako ez zegoela kontzertuen berri izateko inongo erreferenterik, ez? Bere garaian bai gara egunkaria baino lehen eginen bat 2 atala zegoen, Deborame, korreoko gehigarriak, baina ez zegoen nolan inungo mediorik benetako agenda bat ikusteko aukeri izango zenik Euskal Herriko lurralde guztik hartzen zituna eta musika eremu guztiak, ez? Egon ginen behiratzen beste webgunetan eta ez hemen eta ez estatuko espainoleko webgunetan eta Europako egon ginen behiratzen ez zegoen nolako agenda bat gure bezalakoa, ez? Eta orduan, abiatu genuen proiektua, euskaraz egin dugu, gure naturaltasunez esan daiteke, azken finean elkartu garen jendea ere euskaraz idatzi izan dugulako beti beste medio batzuetan. Internetek agendak aurkezteko modua irauli du. Zer aurki daiteke musikazuzenean.comen? Konturatu ginen, gen euskal aukera batzuk beti ere zuzeneko kontzertin inguruan, gehigarri bezala jarri genitzazkela, ez? Eta konturatu ginen, adibidez, gure inguruan bazirela argazkilari pila bat, hainbat aretotan argazki gartzatzen dituztela, eta zeintzilikatzen dituztela bere argazkia Flickrren, MySpacean, Fotologetan, eta pentsatu genuen ideia politi izango zala gertatu dana, zuzenean gertatu dana ere erakustea, ez? Alde batetik, berri ematea zer dagoen, eta bestetik gertatu dana erakustea, ez? Gure eszenaren pixkat adierazle izateko, ez? Eta orduan argazki galeriak montatzen hasi ginen, gauza bera egin genuen bideo atalekin, ez eta komplikatua den bideo material hortzea gaur egun, baina saiatzen gara, eta sartzen ditugu estudioko bideoklipak ere, zuzeneko kronika idatziak ere badira, eta orduan pixkat egin genuen aurretik dagoena, zer dagoen, eta gero zer pasado. 80 eta 90ko hamarkadetan izan zen estandak nostalgia eragiten aldizu? Islatzen ote da hori webgunearen estiloan? Alde batetik argi geneukan musika zuzenean sortzerakoan izan bertzula zerbait aktuala. Gaur egun pasatzen dena islatu nahi dugu, ez? Oso ondo dago atzera begiratzea eta askotan begiratzen dugu, batutan nostalgiaz, beste batutan arrotasunez, ez? Nik uste belaunaldi bakoitza izan dituela bere taldeak, bere eszena, bere jotzeko lekuak, eta orduan guk ikusten duguna da egunean egun bizi behar dela, ez? Orduan musika agenda eta egiten ari garen guztia gaur egun pasatzen ari dena, ez? Atzera askorik begiratu da begia esan. Egingo zenuke Euskal Herriko musikaren egoeraren inguruko diagnostikoa? Tatuaturik jaio denak zer espero du. Guk beti egiten duguna hausnarketa da Euskal Herria dituen kilometro kopurua ikusita, hemen baino emanaldi zuzeneko emanaldi gehiago den espaziorik askorik ez da izango Estatu Espainolean segurazki ez Europa osoan eta Estatu Batuetan, Nueva Yorken edo edozein hiritan akaso, baina hemen asteburu batean egon daitezke 150, 200 ekitaldi musikal inguru. Beti ere rock perspektiba horretan kokatzen dugu gure burua, bai hasi folketik edo heavira, rockitza definitzen dugu gure eremu guzti hori. Eta daude emanaldi pila bat dituzu makro jaialdiak, dituzu tabernetako emanaldi txikiak. Musikaren industria krisian omen dagoela esan ohi da. Nola eragiten die horrek zuzeneko emanaldiei?
Nik uste gaur egun dagoela inoiz egon den jaialdik eta kontzertu kopururik handiena Euskal Herrian. Beti egon izan dira kontzertuak hemen, baina 80. hamarkadan agian eszena oraindik egin gabe zegoen, gaztetxe mugimendua orduan eztanda egin zuen, ez zauden agian kondizio askorik emanaldiak egiteko. Gaur egun esaterako oso soinu ekipo ona daude, argi ekipo ona daude, aretoak ere egokitu dira baldintza berrietara, eta orduan gaurko estenan uste oso aberatsa dela zentzu horretan. Era berean uste musikalki ere dagoela inoiz baino musika talde gehiago. Arazoa da agian emanaldi asko daude, talde pila daude, baina ikuslego falta da. Ikuslegoa mugitzen da oso gauza konkretuetara, ez. Baduzue harreman zuzenik ekoiztetxe eta musika taldeekin? Harremana oso naturala da. Guretzako oso importantea da, ez. Harreman estu hori izatea eta batez ere musika taldeak, aretoak, gaztetxeak edo bestelako eragileak inplikatuak egotea proiektuan. Azken batean argi dago musika taldeen inplikazioari gabe eta aretoen inplikazioari gabe oso zaila da agenda bat osatzea. Nola har daiteke parte webgunean? Guk beti identifikatu dugu webgunea gune iriki bat bezala, ez? Orduan dago parte hartu izeneko atal bat, irikia dagoela, zu argazkilaria bazara eta zu argazkia gure webgunean zintzilikatu nahi badituzu, bidaltza besterik ez duzu. Gauza bera kronika idatziekin, gauza bera bideoekin, eta gauza bera zuk antolatu baduzu emanaldi bat edo zure taldea jotzen badu gaztetxe batean edo areto batean, guk guri informazioa igortzen diguzu eta guk zintzilikatu egiten dugu. Zentzu horretan, bide ezberdinak ditugu eventuak bilatzeko, alde batetik da jendeak bilatzen dizkigunak, gero bestetik guk lortzen ditugunak, eta orduan guztien artean egiten dugu bilkura batez. Horrelako webgune batek biziraun dezake diru laguntzetatik harago? Hasieran ginen gabezi bat betetzea eta gure gabezia zen baitzegoela Euskal Herriko musika estenan inongo webgunerik hori beteko zuela. Ez gero konturatu gara denborarekin, hilabeteak ja martxan ari garela, konturatu gara bizi izateko, nolabaiteko sostengu bat behar duela. Diru laguntzak eskatu ditugu, arpidetza saila ireki dugu ere, non aportazio egiten duten bai musikazaleak, musikariak eta bestelako eragileak kuota bat ordaintzen dute urtero 25 eurokoa musika zuzen lagun izateko, eta orain ireki berri dugu ere publizitatea atala bai aretoentzako, musika taldeentzako, bere jaialdien berri emateko, eta hori ez pixka bat jaten dugu leku ezberdinetatik, eta etorkizuna ez dakit zaila da hemen diru laguntza publikoa ezer egitea, ez? Baina gu ere beti gara underground giroetan, ez? Fantzinak egin ditugu, irrati libreetan egon gara, ez? Bakigu zer den esfortzu hori egitea. Zeintzuk dira webgunearen etorkizuneko erronka? Webgunea da taltxo bat, ja martxan jarri duguna, eta epe laburrean orain jarri behar dugu martxan argazki erakusketa bat, kolektiboa gure webguneko argazkilariekin, esposaketa batzuk jarri nahi ditugu abian kulturetxe ezberdinetatik, non hartuko dugu 2010 eta 2011ko denbora honetan atera diren argazkiak. Nahi dugu gaur egun egiten ari dena webgunarekin bezala islatzea kalean ere, ez? Ondo dago ikustea Lapoia Recordsen argazkiak, horripena, 80 hamarkadan izan zen, baina guri interesatzen zaiguna da gaur egun zer egiten ari den. Estena komertzialetatik, igual, Kensazpio Berritxarrak edo Gatibu ezalako taldeetatik, estena hande gara ondaino, ez? Erantzun eta beste pila talde bat daudela hor gauzak egiten, oso ere txikian eta oso interesgarria baita ere, ez. Azken batean jende kopuruak ez du neurtzen benetan kalitatea o zer egiten ari zaren. Guk ematen dugu aukera, hau dago. Zuk ja erabaki zer egin nahi duzu. We remember the end of the 70s.